Agintera batez ere aginduak emateko erabiltzen da. Euskaraz, aginduak emateko aditzoina eta partizipioa erabil ditzakezue. Adizki perifrastikoak ere erabil ditzakezue. Adizki trinkoak ere bai. Zaude geldi. Zoazte hortik. Zatozte ona. Zenbait aditzek adizki trinkoak dauzkate aginterarako. Zato zanin. Zatozte orantxe bertan. Atorrona mukizu. Zaudete geldi. Zaude lasai. Ago isilik. Zoazte pikutara. Zoaz zantzarrak ferratzera. Oa hemendik hartaburua. Zabiltza arretaz. Zabiltzate gizonki. Abil tentuz, istripuri naiz baduk. Lehenengo eta hirugarren pertsonan, normalean, aginterako adizkien ordez, subjuntiboko adizkiak erabiltzen dira. Guazen etxera, Mikel eta Andoni zain dauzkagu eta. Natoze, Laurak, oso eguraldi hon egiten du eta. Arrazoi daukazunezka. Daudela etxean ez badut etorri nahi, baina honelako eguzki epelik gutxitan izaten da Gasteiz fresko honetan. Euren playarekin ibiliko dira. Dabiltzala nahi beste. Gu playara joango gara. Ondartzara, guazen, guazen, doazela pikutara euren playarekin. Euskara mintzatuan, maiz, aditz nagusia eta laguntzailea hitz bakar batean elkartzen dira, adizki erdi trinkoak sortuz. Joan zaitez dendara eta ekarri ozu 2 kilo tomate edurneri. Egizu esandakoa lehen bailen eta zinemara joango gara. Emadazu ogian hiri eta eramazu ura maira. Esaiozu euriari ez erortzeko. Aspertzen hasia naiz. Esadazu egia bengoz. Ekarri ozu ura ume gaixoari. Entzuiozue arretaz sendagileari. Utzi ezue liburu zerrenda. Azken klaseetara ez dira etorri eta. Barkaiozu, ez dizu nahita egin eta. Aginduak emateko sarritan zenbait esapidez baliatzen gara. Esapide horietako askotan aditza ezabatuta dago. Geldi, ez mugitu. Kontuz, Koldo, oso euskarra da eta argazki kamera hori. Lasai, ez kezkatu. Eskarmentu handiko argazkilaria naiz. Ixo, Koldo, Mikel txikia esnatuko dugu. Konponduta, alde mendik, Kris, zoa zure lekura. Isilik neskak, geldik, prest. Utikan, Koldo, kokotera nio naukazu. Eskarmentu handiko argazkilaria. Bestalde, solaskidearen arreta erakartzeko zenbait esapide erabiltzen dira. Nora zoazte, ez dugu argazki atera oraindik? Begira, astoak zabaian, egiezu argazkia. Forma inpertsonala ere erabiltzen da zenbaitetan aginte perpausak egiteko. Neskak, hori ez da egiten,